beroketa globala frenatzekotan, keinu guztiek balio dute. Eutxi berogailuari 20 graduan. Fakturan aurreztuko duzu eta CO2 isurketak murriztuko dituzu. 10 minutu nahikoa da etxea gurasteko. Gainera temperatura galtzea ekidingo duzu. Labea erabiltzean, itzali emailera denbora baino 5 minutu lehenago. Janaria berdin egingo da eta askoz gastu txikiagoarekin. Gogoratu, nahiz eta berriz itzuli, itzali beti argia gelatik irtetean. Klima aldaketari freno jartzia zure esku ere badago.